Noiz ezagutu ginen, beira, gu ezagutu ginen taen, arte estenikoak ikasten, lanbide honetan aitzeko ametxetan elkarrekin hasi ginen, ez da gutxi. Gerora ezkondu ere egin ginen, fikzioan, noski. Eta gaur egun bere amak nire ahotsa zaintzen du, asko zor diot, Eriz Alberdiri! Eskerrik asko, Aitziber. Aixiber. Ei, Aixiber. Aizu, Aitziber, geho, programa ukatzen, geho, zuik kafea gustatzen ez? Nik geho kolakaua gustatzen gehiago, baina zuik kafea, igual geho, programa eta ero, igual zu... Kolakau, zu larrua jotzez... Ikuste zuen. Ez dakit ligatzen. Berrogeita urteko mutil zaharra naiz. Mutil zaharra? Zei txitxusia, Mutil zaharriatuko zaretiko! Bai, hobea karrik zu bezalako tobobo batekin baina. A ber, gauza dien bezala. Nien naiz guapoa a nivel dios jon bezala. A nivel ni dios! Bai, jo, no, Ni naiz guapoa, a ber, ni nire puntua bakat, baina a nivel Mr. Potato. Eta, baina, oi bai, Mr. Potatok, Miss Potato bat aurkitu bat zuen, nik ez aleta aurkituko bat potota bat, neska bat. Aurkituko, Uixe, Hombre, kontua, a ber, ni txoio bat naiz. Bakarrik bizi naiz. Etxea dakat, bueno, bankuarena da, baina 27 urte barru, nirea. Etxea garbi mantentzen dut rumbari esker, baina garbi mantentzen da. Kirolaria naiz, maitakorra, sensiblea, jo, eta asko dakat emateko. Maitasuna dakat pilo bat emateko. Eta mimoak ere dakat pilo bat emateko. Eta dirua... Dirua ez dakat. Aktoria naiz, bakizu, Bueno, gaur barre librean ordainduko izkiaten 8.000 eurokin, pixkat lasaio biliko naiz. 8.000 dien? Bai. Zuei? Pixkatu, negoziatu beharko ez A ber, kontua da, garaiak aldatu indiala. Eta ligatzeko modua ere aldatu egin da. Horregatik nik, Tinderra egin dut. Bai? Tinderren apuntatu naiz. Eta Tinderren gauza importantena zer da? Lehenengo gauza, argazkion bat lortzea. Nik kriston argazkia lortu dut, jonena. Kamiseta gabe, ondartzan, kriston abdominalekin, da sudurtxorrekin, da belarri horiekin, da jateko moduko espaino horiekin, da hile horrekin, ke kabron zilea Jon, zu, geho, Jon, programa ukatzenean, nik etxean bakat kondoikaxa bat kadukatzea daude eta ez botatzeatik igual... Bai, ez da? Inosaurusau asko? Ez. Bueno, azkenean ne argazkia jartzea erabakiet. Hoi bai, pizkatu neatuta. Getariren hileekin, Inakeren begiekin, Inigoren irribarrarekin, Aitziberren... Alturakin, bat laro gehi, pum, pam! Aitziber, metro terdiko takoiakin, bat laro gehi. Gero, perfilean, sapiosexuala naizela jarri. Sapiosexuala. Zuek ez dakizu zer den, zuek guapoak zeate, eta mundu guztiak daki guapoen artean bakarrik guapoak juntatzen zeatela. A ber, sapiosexual batek ez da fijatzen fisikoan. Sapiosexual batek fijatzen da inteligentzian. Buru barruan dauen horretan. Horregatik nik nitzake sekula fijatuko Aitziberrekin. Ez dut esan nahi zu kontua zeanik, Baina, aktoria zea. Eta aktoria badakigu testua ikasteko eta justo. Ez, ni fijatuko nitzateke Isabel Díaz Ayuson. Claro, Isabel Díaz Ayuso, jode. Ez que tipa hori inteligente ezan bardu, Esperanza Agirreren txakurraren community managerra izatetik, Madrilgo komunitateko presidente izateak pasatu da. Osea, tipa horrek buruan zehoz eduki bardu. Badakigu Espainian da politikan, korrupzioa eta entxufismoa ez dura funtzionatzen. Hoi argi dago, eta are gutxiago pepen. Dena den, Tinderreko perfilan jendeak denetaik jartzeu. Denetaik. Osea, Tinderren nago, launak egiteko. Tinder launak egiteko me cago en sos. Ez que azerretu iten naiz, joder. Ez que, a ver,
zuk bakaiau tortilla, txuleta eta sagardo hartu nahi betuzu, ezoa txino batea, Noa zuaz, sagardotegi batea. Bat Tinderren berdin, jode. Zu Tinderren apuntatzen zea zertako. Maitasun aurkitzeko, eta gero larrua jotzeko. Edo, pertsona berezi bat aurkitzeko, eta gero larrua jotzeko. Edo, larrua jotzeko, eta gero larrua jotzeko, gehiago. Eman gehiago, larrua. Bueno, azkenean gertatu da. Maite minduin izela. Maite minduin naiz. Bakizu, Eta gaina pertsona bat berezia, ederra, romantikoa, kirolaria, bizikleta gustatzen zaio nahi bezala, antzerkia pilo bat gustatzen zaio, pasada bat. Bai. Nere buruakin maite mindu naiz. Baina izugarri gainea, izugarri, nago, odei batean bezala, kaletik nere buruakin eskutik helduta juten naiz, beti, leku guztitara, pasada bat. Bai, eta gainea, nere burua zenbat eta gehiago zaindu, orduan eta gehiago maite dut. Pasada bat, bai. Beraz, bakizue, lehenik eta behin, zuen burua maitatu, eta gerokoak. Eskerrik asko!